Behin zura zerratu ondoren eta beharrezkoa duen trataera eta hezetasun maila aplikatuta, piezen mekanizazioari ekingo diogu. Etxebizitza baten eraikuntzarekin hasi aurretik, makina eta tresneria ezberdinak erabiliz pieza multzo bakoitzari zenbait mekanizazio egingo dizkiogu. Soilik modu honetan, edukiko ditugu prest eraikuntza batetako egituran erabili ahal izateko. Aplikatibo informatikoak erabiliz egin ditugun planoak oinarritzat hartuz, pieza bakoitzaren neurri guztiak lortuko ditugu. Mekanizazioak ezagunak ditugularik, tresna elektroeramangarriak edo industrialak erabiliz ebatzi ditzakegu. Tresna elektroeramangarriak erabiliz gero, zerra mota ezberdinak, fresatzaileak, arrabotak eta zulagailuak erabiliz mekanizazio ezberdinak egiteari ekingo diogu. Hala nola posizio ezberdinetako, mozketak, kutsak, mirubustaneko, miztadurak eta abar. Gure kasuan mekanizazio industrial bat aukeratu dugu, makina oso automatizatuak erabiliz. Egingo dugun lehen mekanizazioa, lau aldetako arrabotaz izango da. Makina honetatik pasa ondoren pieza bakoitzaren alde guztiak leuna eta binaka paraleloan geratuko dira. Ondoren bere tamainarengatik bi pieza edo gehiago batuz sortu behar direnak kolatu eta prentsatuko ditugu. Horretarako pertza batetik hartutako kola emango diogu alde bakoitzari, eta beharrezkoak diren guztiak batuko ditugu abel laminatuaren beharrezko eskuairaldea lortu arte. Azkenik, prentsa bidez behar duen presioa aplikatuko diogu loturera bat finkatu arte. Berriro arrabotatzeko makinan pasako dugu, alde guztiak berdinduak eta mekanizaziorako prest usteko. Behin piezak neurtuak eta prestatuak ditugunean, tamaina handiko zenbakizko kontrol batean mekanizatuko dira. Zenbakizko kontroleko mailan mekanizatu beharreko pieza ikusiko dugu, eta makinan zurezko pieza jarri eta behar diren egiaztatzeak egingo ditugu. Makinak mozketa tresnez osaturik armairu bat du. Bertan zerrak, fresak eta kiskaltze diskoak daudelarik, eta egin beharreko mekanizazioaren arabera dagokiona erabiliko du. Automatikoki eta aurre diseinuan oinarrituz, mugitzen doan piezan kutsak, mirubustanak, Jupiterren tximistak eta gainontzeko loturak mekanizatuko ditu. Kalitate handiko mekanizatuak lortuko ditugu, modu errezean, guztiak zehaztasun berdinarekin eta langileek esfortzu fisikorik egin gabe. Piezak planoan agertzen diren moduan zenbakituko ditugu eta horrela instalazio lekuan muntaia hasteko prest izango ditugu.